kasketekin, behame bat ikusitako egin batzutan ondo bestetan gaizki desberdintasunak ahaztu. Segi batzutan ondo bestetan gaizki horrela dabil. Jada 6 urte pasa ditugu guk elkarrekin ikastolan, desberdintasunak baditugu, baina horrek ez du axola. Zergatik egon behar gara aurrera, aizuen mutilak egiatak, arrosa urdina ez du axola, beti berdinak izango gara. Gehienetan jatorrak zarete gurekin, ondo pasatzen dugu denok lagunekin. Denbora azkar pasada mundio hauekin, momentu onak pasa ditugu elkarrekin, batzutan ondo bestetan gaizki desberdintasunak ahaztu. Segi batzutan ondo bestetan gaizki horrela dabil. Jada 6 urte pasa ditugu guk elkarrekin ikastolan, naiz eta beti ez ganen egon egunero gera berberan. Oraindik guk pentsatu behar dugu, oso momentu zaila daukagu, lagunak banatu hori ahaztu, iztira bagoaz ez banatu. Ikusiko dugu bestela lan guztia zertako egin dugu, gora laguntasuna eta erakantasuna, desberdintasunak ahaztu eta zer aurrera. Hori da gabiltza, hauxe da baldintza, nahiz eta iztira joan, hau da gure ekintza. Neskara mutilak, dena gara berdinak, matxismo asko dago, hori ez dago ondo. Txikitatik elkarrekin egon gara, gobetekatekin egon gara, zeuk ez zuk esperantza daukagu, joan gara gu, oraindik asko falta da esateko bukagu. Zea gure bizitza, eta hau da gure hitza, honela jarraituz, nahi genuena lortuko dugu.